Datorren igandean ekainak 28, Zarauztarra txirrindulari elkarteak antolatuta, nazioarteko bigarren txirrindularitza egokituaren kriteriuma ospatuko da gure herrian. Joan den urtean lehenengo edizioa antolatu zen eta arrakasta handia izan zuela ikusita, aurten bigarrena antolatu dute, festen inguruan gainera. Igandeko proba Euskadiko txapelketa izango da kirol mota honi dagokionez eta bertan izango ditugu Olinpiar Jokoetan aritutako euskal kirolari batzuk, besteak beste, Amador Granado, Javier Ochoa edo Aitor Oroza. Joan den urtean aipatu dugun bezala lehen edizioa egin zen eta helburu garbi bat dauka. Elbarritasun bat izan arren kirola egin daitekeela kaleratzea. Alde batetik egoera horretan dauden guziei animatuz eta bestetik jende orokorrari kirol honen inguruan informazioa zabaldu eta interesa sortaraztea. Nazioarteko txirrindularitza egokituaren bigarren kriteriuma goizeko 8:00 abiatuko da. Ordu hortan legezaren enparantzan izen emateak burutu beharko baitira. Goizeko 9:00 emango zaio hasiera neutralizatua legezaren enparantzan probari eta gutxi gora bera 11:30 inguruan sari banaketari ekingo zaio. Eguardiko ordubietan bai kirolari eta bai euren laguntzaileentzat baskari bat ere antolatu da. Kirol modalitate ezberdinak izango ditugu, handbike, tandem, triziklo eta txirrinda. Abia puntua legezaren enparantza izan arren irteera ofiziala molla parean izango da eta baita ere helmuga, beraz, Nazional 624an ibiliko zaizkigu 50 bat txirrindulari igandeko saio honetan. Ibilbideak 18 kilometro inguru ditu eta modalitate bakoitzak ibilbide ezberdina burutu beharko du, kilometro kopuruei dagokionez. Proba hau ospatzeak eragin zuzena izango du Zarautz eta Zumaia arteko errepidean, hau da, goizeko 9:00 11:00 bitartean itxita egongo baita. Beraz, hortik ibiltzeko asmoa baldin baduzue, ordu horiez kanpo egin beharko duzue. Ikuskizun ederra izaten da anima zaitezte. Egokitutako txirrindularitza honek erakusten digu, kirola egiteko oztopo guztiak gaindituta, gogoa bakarrik behar izaten dela eta hori soberan izaten dute txirrindulari guzi hauek.